Urte luzetan ala izateaz, nekatu gara zeharo. Joanen gara heldu arte mendien puntetara, batera indarra sobran daukagulako jada. Salto batean jesteko balkoitatik plazara. Salto batean jesteko balkoitatik plazara. Argola dabe bukatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Gernia lotxoria izango, eta ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Egoak Irilaren 4an, aberri eguna. Keinu bat batera. Aurten ere aberri eguna, keinu batez, batera ospatzea proposatzen diegu Euskal Herritarrei. Eta zer egitea proposatzen dugu? 12:00 ikusentzunezko seinale bat emitituko da irratien bidez, tokiko telebisten bidez eta sarean. Eta musika izango da protagonista. Kantuz guztiok elkartu gaitezen. Herrietako plazetan elkartzeko deia egiten dugu, bai seinalea batera entzuteko edo baita musikariekin kantaldiak antolatzeko ere. Guk 3 abesti proposatuko ditugu. Oraintxe Andoni Oiokiegik abestu dituenak, baina edozein abesti izan daiteke. Herritarrei zuzendutako ekimen bat da, beraz, herritarrek nahi dutena kanta dezatela. Hala ere ekimena ez dugu plazetara soilik mugatu nahi. Gauden tokian gaudela, etxean, hondartzan, mendian edozein tokitan, Euskal Herrian naiz kanpoan, seinalearekin bat egin eta deiarekin bat egiteko eta kantatzeko eskatu nahi dizuegu. Horretarako 3 ohar zabaldu nahi ditugu. Lehendabizikoa jakina, osasunari lehentasuna emango diogu eta horretarako herriz herri elkartzea aurre ikusten dugu. Elkar zainduz eta neurri guztiak mantenduz. Gure etxetako balkoi eta leihoak gure ikurrekin apaintzeko deia zabaldu nahi dugu. Eta horretarako ikurrina edo nafar ikurrak nahi dituzuenok, gaurtik aurrera webgunean eskura ditzakezue. Webgunea hauxe da, aberrieguna2021.eus. Eta 3. oharra, eta azkenekoa, bai aurreko astean eta bai egun hortan bertan, bideo eta argazkiak bildu nahi ditugu. Beraz, sare sozialetara igo, traola hauekin, aberrieguna 2021 eta traola Euskal Herria batera. Iazko ekimena arrakastatsua izan zen. Aski izan zen herritar talde batek deialdia egitea eta ilusio horrekin bat egitea milaka eta milaka Euskal Herritarrek. Aurten, iaz balkoietan ospatu behar izan genuena, herrietako plazetan ospatu nahi dugu. Eta nahi genuke Euskal Herri osoan milaka personek plaza horietan bat eginda, dauden lekuan daudela ere, keinu bat egitea, eta horrekin batera, keinu horrekin batera, bat egin dute dagoeneko hainbat gizarte eragilek, sindikatu eta gainerako eragile soziokulturalek. Euskal Herria herri burujabe izatea nahi dugu, eta komunitate nazional gisa bere burua zaindu eta munduaren aurrean, munduko txoko honi iraunkortasunez eutsiko diola erakustea. Eta horregatik, aberri eguna aurten herri gisa agertu eta herri gisa munduari hemen gaudela eta gure ingurua zaindu eta gure herria zainduko dugula esateko aukera bat dela uste dugu. Eta beraz, bai egiten dugu, bat egin dezazuen, 3 kantu hauen bitartez, plaza guztietan edo zaudeten lekuan zaudetela.